Aurtengo lehen zenbakian, Paulo Iztuetaren bizitza eta ibilbidea ekarri ditu idatzira, haren seme Ibai Iztuetak elkarrizketa luze batean. Haurtzaroa berastegin, sakramentinduetan ikasketak, Ipinaburuna apaiz, ondoren erbestera, Parisko ikasketak, Zabal aldizkaria, Useiko lanak, Utriuske Baskonia argitaletxea, EHUko pedagogia fakultateko lanak, baina Ibaiek berak dioen bezala, euskal pentsamenduaren ambizio emantzipatzailea da elkarrizketa zeharkatzen duen gaietako bat. Nekane Goikoetxeak, hurrengo artikuluan, Joseba Intxaustik Euskararen Historia Sozialari egindako ekarpena ekarri du. Joseba Intxausti 2008an hiltzen, iazko irailean seguran bere jaioterrian omenaldia egin zitzaion eta omenaldi hartan eman zuen Nekanek hitzaldi hori. Egunen Gurpelean sailean, iazko Xu Otero eta Zira Cresporekin batera, Jokin Bergara Eguren koloratzaile berria hasi da. Jakin filosofatzen atalean, Itziar Ugartek, Jon Emiren Hernandez antropologoa elkarrizketatu du. Azalean, Paulo Iztueta, Irantzu Pastorren begiradatik. Eta aurten ere badakizue, poliki irakurri eta ondo bizi.